inoiz gertatu, ez baitu inork lanbide ez entzun. Ezinez, inork ez baitu ikusi, non da haren lekukorik. Zuek izai aztertakoak, oiartu txiko bakelekuak. Inezitan gertari bizitzenak, zonda daiteken, bizi-bizi ikusi alduzu. Isildu, eskuta, inok ez baita egiten, inok ez du irakasten, ez entzun, sekula, asmakizun dutza baita, ez mehizmo zikina. Gierrea bilatuta albotan, Zelaietan lertzen ari zaigun botoia, Euskal ezartzen duen oinazea. Topa daiteke, bizi-bizirik ikusi alduzu. Torturatu